Amurriora joango gara, bertako enpresa bat barru-barrutik ezagutzeko. Eta ez da, edo nolako enpresa, Euskal Herriko enpresarik zaharrena baita. Atxa destilategia Manuel Atxak sortu zuen 19. mendean, eta asko dira bertan ekoizten dituzten produktuak naiz eta akaso patxarana izan ezagunena. Atxa destilategiko sekreturik handiena? Belaunaldi jasotako ezagutza da. Euskal Herriko enpresarik zaharrenera etorri gara, izan ere, mende bat baino gehiago pasada Licores Atxa enpresa hau zabaldu zenetik. Amurrioko landegi honetatik, mundu guztira oraindik ere edatzen dira era guztietako alkoholdun edariak. Kaixo, egun handi Manol. Zer moduz? Bueno, oso ondo, haizu, Licores Atxa enpresa honetara etorri gara, eta irakurri dugu Euskal Herriko enpresarik zaharrena. Zein urtetatik daramazue bertan lanean? Zuk ez, baina, bueno... Nik urte gutxi daramazkit, baina enpresa da 1891koa. Pentsa, oso historia luzea dauka. Erakutziko diazu, nola egiten duzuen esaterako destilazioaren prozesua? Bale, oso ondo, jarretu. Hemen dauzkazu alanbikeak, bertan egiten dira destilazioak, batez ere hau kobrezko alanbikea dira, batez ere kobrea oso ona da destilazioak egiteko, oso materiala ona da. Destilazioaren prozesua salduko diazu? Bai. Non hasiko litzateke esaterako? Destilazioa hasten da beti mazerazio prozesu batean. Laranja azala hauek jartzen ditugu alkohol eta urarekin nahaztuta, eta orduan alkoholak egiten duena da laranjaren azalak daukan estrakto hori zurgatu, eta hemendik ateratzen dugun likidoa eramaten dugu alanbikera. Bertan sartuko litzateke soilik bertatik ateratako likidoa, ez da? Hori da. Gu daukau alkohola eta ura laranjaren zaporearekin, eta hori da destila alanbikean sartzen duguna. Oso, no? Bai? Orduan hori berotzen da, eta berotze horretan kontutan hartuta, eta hor dago destilazioaren kontua, lehenengo lurrintzen dela alkohola. Eta gero, lurrintzen da ura. Orduan, prozesu horretan gu berotzen duenean, lehenengo ateratzen dugun estraktua da alkohola, laranja, zapore eta lurrinarekin. Hau daukagu materia prima bezala. Orduan, hau erabiltzen dugu gero, edo azukrea bota eta ura eta alkoholarekin nahaztu, eta likore bat edo beste destilauarekin nahaztu. Hau da, jokua oso zabala da. Patxaran botila ugari ikuste ditugu bertan, ez dakit, zenbat aterako diren gaurko tirada hontan? Gaur pentsatzen 5-6 pale aterako direla patxaran. Hori gutxi gora beraria 3.000 litro, 4.000 litro. Zeren bertatik, Amurriotik, zue komerzializatzen duzue gero, ze mailatan, mundu mailan, ez? Alde batetik hasieran esan dizudan bezala, esportatzen dugu Txinara eta Ekuador eta beste toki batzuetara. Beste atal bat da bertako produktuak estatu mailan saltzea, eta Euskal Herrian, noski. Bertan hemen atzean daukagu, Licores Atxan egite dituzuen, edari sorta guzti hori, zer izan daiteke ona, oraintxe zerbait hartzeko? Hori zure gustuen arabera, ez da? Ez dakit, nahi baduzu probatuko patxarana ja bain... Bueno, osasuna eta maitasuna, ez esaten den hori? Hori da, Goxoa eta barrenak berotu egiten dituena, beraz, gaurkoan ikasi dugu nola destilatu egiten den eta patxaranaren inguruan hurrengoan probatzen duzuenean badakizue zer hartzen ari zareten. Amurriotik, Iker Zabala, Euskal Herria zuzenean.